Karisumako bigarren domekian. Karisumako bigarren domekaretan liturgiak tabor mendira eroan gaitu. Jonaen antzaldaketaren esperientzia bizitzera. Goi agerpena da. Kristoren aintzaren aurrerapen. Nahi ikasleen fedean sendotu egiten dau. Krutxiko bideari aurre egiteko. Adore emonez. Fedea, jangoikoaren agintzan dagoala. Lehenengo irakurran entzun dugunez Abraham, fedearen gurasoak jangoikoaren agintza jaso dau. Itzaren betetzea ikusten ezeban arren, sinistu egin eban. Jonain hitzean, eta horrek zuzentasuna ekarri utzan. Garizumaldian, gure fedea barritu behar dugu. Jangoikoaren agintzetan bere batezbe, bideko iuntasunak zalantza egitera garoa zanean. Gure zorlekua zeruan dago. Gure bizitzako leku ederrena zeruan dago. Bigarren argurean gure zorlekua zeruan dagoela gogoratu dizku San Paulok. Ez gara bakarrik mundu honetarako bizi, betiko bizitzarako bidean gauz. Eta hor Kristo gure gorputza aldatu eta beraren antzeko egingo da. Garizumaldi honetan, mundu honetako gauzetatik askatu eta gure begirada jangoikoarengan ipinita bizi behar dugu. Jesus egaz mendira ego. Evangelioan entzun dugunez, Jesus mendira ego da. Pedro, Santiago eta Joan egaz otoitz egitera. Han antzaldatu egiten da eta mintza beteten agertzen legiaren eta profeten ordezkari diran Moises eta Elias egaz batera. Une hau garrantzitsua da. Nekaldirako bidean, Jesusek bere aintza agertzen da. Ikasleak gurutzea jasateko adore esan daien. Irakaspenak guretzat, jangoikoak guretzat aintza betea prest dagoela gurutu behar dugu probaldietan be. Pedrok, Jesusen aintza ikustean, antze geratu da gura dau. Baina aitaren ahotsak zer esaten dutze, hau da nire semea, hautatua, entzune Josue. Jesus entzuteak, emongo duzku garizumako ibilbean aurre egiteko adorie, kemena eta indarra. Jangoikoa hitza da gure janari printzipala, eukarikstiagaz batera. Eraldaketarako bidie, garizuman txaldekatzeko bidea da. Jangoikoa dei egiten duzku aldatu, otoitzaren mendira egon gaitezan. Gure bihotza araztu eta bere agintzan itxaropena sendotu daigun. Ikasleak menditik jatzi egin ziran eta Jesusekin bide egiten jarraitu eben. Gube jaitz egin behar dugu, gure tabor menditik fedean sendotu. Jesusen atzetik leialtasuna handiagoz jarraitzeko. Janak laigundu daigula eukaristia honen fedearen bidez, bere geroko aintza ikusten eta paskora garoazan bidea konfiantzaz egitean, astiona. Otoitzik jainko zure zeme maiteari, maiztuteko ezaten deskuzuz. Moiuzu, gure espirituari zure berbiaren janaria, gure barru begiak argiturik zure aintza posez ikusi daigun. Otoitzau, mapa bat lakoa da geure garizuma, bilbidea jarraitu ahal izateko. Kristori entzutea, jainko aitaren eskaera hori, evangelioko bere pasarte batzuetan adiezaten daldez, gure bizitzarako egiaren eta gidaren iturri bakarra da. Entzutean, jangoikoaren hitzagaz elikatzea beste erremidiorik ez dugu. Gure konbertsiorako beharrezkoak diran elikagaiak konbertsio bide horretan, begirada eta bihotza garbitu behar dugu. Horretarako, jangoikoaren grazia da modu sendoagan egiten laguntzen duzkuna. Honek dira, guztiok txistuka, egiare behar dugu zan ratzak, jangoikoaren aintza behatzeko, hemen lurrien fedean hasten dana, eta agunen baten betirokotasunean amaitzuko dana. Jona, eskaintza honek garbituka izala geure pekatutik, eta santo egin da izala zure fedeunen gorputzarimak, pasko jaiak ospatzeko gai izan daitezan. Upari buruzko otoitzonetan bidiaren irudiagaz jarraituko dugu. Garbikuntza eta santifikazio kasu honetan, horregatik guztigaitik otoitzaren hasiera, gure pekatuak autortu eta parkamena eskatzean, Kristo duen odolean garbituak izan gaitezan eskatzen deutzago jaunari. Bere sakrifizioan hori emon dedin eukaristi itzi behar dinogu, gorputz eta harima bihurtzean eta santifikatzen gaituena. Izan be, pasko hurbila bizitza barritu. Jangoiko daz, alkarkidetzan zelan sordan ospatzeko daukagun bide bakarra.
Ikaslei, heriotza aldez aurretik iragarri ondoren, berediz dira gertutzen mendi santuan, garbi jakin egien legea eta profetak bere autor izanik, lekaldiaren bidez sartu behar bala biztueran. Itxura aldatzearen prefazio. Prefazio hau zailtasun larri eta sakon horretaz hasten da. Hau da, beriotzaren kristoren iragarpenaz, eta ikusten da distipuluek bere jendea sendotu ikusi behar dabela. Horrezagaitik, Jesusek eurak arreratzen dau jasoko dan loria. Hurbiltzen diren zailtasunetan distipuloi eutzi ahal izateko. Jangoikoaren leialtasuna agertzen da iragarpen horretan, eta gurutzea ez da zeozer intzidentzala, baizik eta legea betetea eta profetak Moisesek eta Eliak kristorengan iragarritakoa osotasunera eramaten da. Pasino ez da helmuga. Horiarako beharrezko urratsa. Ez baitago erpizketorik gurutzerik barik, baina ez dago gurutzerik berbisteko itxaropenik barik. Eta hori gure gizartean askoa kostaten da ulertzen, eta bizitzen danok dogun deia baita. Profesionek eta egun honek erakusten duzkoe zelan bizi behar dugun basamortuan tentazioan. Helmuga ez diran lez, baizik eta gure bizitzan zera maira dan kristoren aintza. Misterio aintzagarriak hartu duguzunerako eskerrak emoten dutxuguz jauna. Lunetan gagozala eta zeu kontasunean jaube egin gaituzlako. Totxonek une bakotzan egunero eukaristian ospakizuna baliostera konbidatzen gaitu. Jangokoaren partetik jasotako doaina dalako. Eta horik eukaristiaen ospakizunean kristoren aintza parte hartzen dugulako. Ikasleek itxuraldaketan parte hartu dabenlez, ikasleok lekziora askigu bez dugu oso argi izango horrek. Zer esangura dauan, eta jangokoaren berbatik, elikatzen jarraitu beharko dugu noruntzkoa zen ikusteko. Eukaristian ari gara presteten, danok deitzen dutzagun zerora, oso tenarako eraldatzen. Bedenkatu jauna, eten barik zure fede honek, betiko bedenkazinoaz, eta egizu zure zene bakarraen evangeliori loturik bizi daitela. Hain apostuloi erakutsi, dutzen aintza, gogo biziz bilatu eta zoriontsu eskuratu da egio. Badirudi, otoitzak eskutik eroan gaura gaituela, garizumako lehen bidomek hauen amaieran. Ibilbide espiritual honetan, horregetik eskatzen dutzago jangoikoari, gure bihotza gida daiala, bere gidaririk bako fedebide honetan, ez gara ezer. Horregaitik, guztigaitik zaiatzen gara autortzen, jangoikoaren dan grazia hori, gure konbertiduteko eta leialtasunerako baldintza. Jangoikoaren maitasun horretan, irauna alizateko zeinak bizitza kristino bete-betean izaera garamatzan, zailtasunean eta tentazioan erdien be.